Gaur katua. Katua, bai. Kontua da, ze ezaugarri dituzte amankomunean katuak eta gaurko bertsolariak. Bertsolaria esan gabe, Bai, ez dakigu ze bertsolari den gaurko oraindik. Ba, begira, katuaren begia, katuaren begira da, katuaren bigoteak ere ezaguna dira, baina ez dut alde hortatik jo, hori oso begibistakoa zen. Jodu beste alde batetik, katuak 7 bizi baumen ditu, eta, katua zutik jausten danean ere, katua animali independientea da, ez da taldekoa, ez da hartaldekoa. Azken ezaugarri horietatik gehiago jo dut. Ados, orduan, orain puzlearen atzean topatuko dugu bertsolari independiente bat, nola baita esan da? Bere zentzurik honean, Independientea. Epa! Orain bai. Eta gogorra, erortzen eta zutitzen dakina. Alaia Martin, bertsolaria. Alaia Martin da, bai. Zutik erortzen daki Alaia Martinek? Bai. Nik esango nuke, eta horregatik aukeratu dut katua eta parekatu Alaiarekin. Nik esango nuke ezagutu duan bertsolari mentalki gogorrenetako bat dela. Alegia, ikusi izan dut erortzen, baina segituan zutitzen. Eta beste batzuk ez gira olakoak. Alegia, bertsolari gehiago ezagutze ditut, oholtzan burua asko jate dutenak, bertso bota dut eta gaizki irten zait, gaur ez daukate una, ona bota dut, baina ez didate ulertu, igual ez dut ulertzeko moguan bota, kokoa hola jate dugun bertsolaia asko gea. Iruditzen zait, Alaiak oso landua daukala, bota, eta funtzionatu ezpadure hurrengoan ez dio zuan zemango horrek mailari gehin dionik. Beti aurrera, ez da? Beti aurrera, bai. Eta independientea ere esan duzu? Bai, hala da. Baita lagun artean ere, esango nuke, behin ez dago aparte, baina behin ez da guneko. Badaukat distantzia interesgarri hori. Beak egiten du. Eta hori gauza egarra da. Horretan da bertsolari desberdina? Edo beste zerbaitetan ere bai? Ez gauza gehiagotan ere bai, Hasi gaitezen, 87koa da, eta hortan berdina da. Julio da 87koa. Julio 87koa da, eta Beñat Gaztelumendi ere bai. Julio Soto, Beñat Gaztelumendi, eta Alaia Martin irura dira 87koak. Hor ez da bakarra. Oihartzungoa da. Oihartzun ere ez da bakarra. Oihartzunen, zenbat bertsolarik adei bateko haietatik, gero Jose Joaquin Michelena, Leixotik Uztapidean bizi izan zen azken urteetan. Anaia Jon Martin? Anaia Jon Martin, beraz, horre ez da bakarra. Izan du nun elikatua. Esate baterako, Anaia Jon Martinek izan du eraginik beregan? Zaharragoa da, horregatik. Bai, eta urte batzuk, bai, ez dakit, 6-7 urte igual. Izango zuen igual eraginik, umetan igual. Ikusiko zuen Anaia bertso eskolara apuntau zela eta igual behar bai, ikusiko zuen Anaia hizkuntza lantzen edo marrazkiak egiten da behar hasiko zen, ez dakitzen bateraino, baina gero bere bidea egin du. Jon Martin ere bertsolari handi bat da, oain ez tabilena, seguraski plazan, baina nik uste dut maksimoa beti oso goian eukidula Jon Martinek. Eta Alaiak bide oso luzea eta interesgarria egin du orain arte txapelketetan. Azkenengoa behar bada aipatze aldera, finala, Euskal Herriko finala esango dugu? Bai, lehen ere egin zeukan, ibilbide oparoa. Azken 3 Gipuzkoako txapelketatan nik uste dut beti oso goian ibili dela. Beñatekin horra aipatu dut, Beñatekin buruz buruko bat jokatu zuen, Beñat txapeldun erten zen urteaietako batean, beti oso ondo ibili izan da. Eta, guain ja, 15-16 urte ditera, nik uste dut oso tinkatua dagoela bertso plazatan, ez txapelketatan bakarrik, baina bertso plazatan ere oso finkatua eta oso bere buruaren jabe. Azken txapelketa nagusia oso nahi zuen adibidez. Finalean jo iritsi zen da, finalean ere bere maila... Ez da erresa, lehenbiziko finalean hotz mantentzea, eustea eta lortu zuen. Ez da erresa, baina heldutasun horrekin iritsi zela uste dut. Lehenago iritsi bazen ere, etzen harrigarri izango eta oain iritsi zen, eta iaz, nik uste dut oso saio onak egin zituela. Finaleko ale bat, Alaia Martinen ale bat ekarri dugu, eta elkarrekin entzungo dugu. Alaia Martin, finalean. Beso artea poliki bilakatzen da kabia
konplizitatez josiaz, gure arteko aria, taupadekin neurtuta, emarita eskaria, gaur bitximeleta gara, gaurkoan ez naiz zaldia, ondo altzaude laztana, xuxurlazko esaldia, aurrez probatua neukan, mutikoen aragia. Aurrez probatua neukan, mutikoen aragia. Gaur daukat neska batekin, bigarren lehen aldia. Hemen zergatik bertso hau? Bueno, esanguratsu iruditzen zaidalako bere bersokeran. Hau, okerrezpanago, ganbarako gaian kantatu zuten begirada konplize batekin topo egin duzu, edo lako zerbait. Zergatik, behira, Alaiak badu, ez dakit bere mundu bat, baizik, mundu ikusteko bere modu bat, eta mundu hori esateko modu bat ere bai. Eta hemen oso ongi ikusten da berso hontan. Errima, hitz, danak ezpada gehienak sustantiboak dira. Eta sustantiboak ikusi egiten dira. Aditzak edo kompletibak eta ez bezala. Nahuela inork ez du ikusten, baina Manuela denek. Eta orduan, nondik azten da, bezarkadari eta kabia. Eta ikusi duzu kabi bat bezarkada zegindakoa eta taupaden aria eta ikusi egiten da. Eta tximeletak eta zaldia. Bueno, badu iruditeria bat, eta badu bersotan egiteko hizkera bat oso bisuala, oso metaforikoa ere bai, eske beti zaldiak, hola kantatuta zaldiak ezin du zaldi izan, mila gauza izan litezke zaldiaz gain, bai? Eta abia ez da txorien hori bakarrik, eta hori oso ongi baliatzen dut eta oso ongi erabiltzen, bai? Eta bukaera zoragarri bat, guzti hori? Bukaera zoragarri, sorpresibo bat, baina, bueno, bere bersokerarena beste esango nuke dela oinarri. Zaldia mila gauza da, zaldiaz gain. Eta abia mila gauza da, abiaz gain. Eta, abar. Bueno, bertsolaria irakaslea ikusentzunezkoetan lizentziatua, zinemagintzan aditua ere bai. 1000 aurpegiko edo 7 aurpegiko katuaz ari garenako. Bueno, bai. 7 aurpegiko persona da, Alaia. Bueno, honek igual aurpegia bat izango du, baina eginkizunak asko irratian egin izan du lan, telebistarako ere zerbait egin izan duela esango nuke, bersotan libururen bat argitaratu izan du, kolaboratu izan du aldizkari eta egunkarietan, badakizu, euskal sortzaileak nun baitetik atea behar du heltzekoa eta heltzeko iskine asko dazka, ertz asko dazka zorionez Alaiak. Alaia Martin, sortzaile handi bat, bai, hala da. Eta ezagutu du bere katuaren alderdi hori.